Horregon zen lehenago beste kapila bat, kapezentu guztien egoten moduen, neko sartute eta neko apurtute. Ze kapezentu bere izan zen momentu baten frente trintxera de guerra. Alderdi baten, orman alderdi baten batzuk eta orman beste alderdien tirok euren artien, eta hiloi batzuk niro tiro markak eta deko ez. Eta inkluso pantoien atzi batzuk eta beste pantoien zente hortan kapila zar bota eta egin kapila berri hau. Baina gehiago, aurret, ostentación de los mártires de Franco. Zer emedan gaur egun kapila horreaz? Zer egin zuen Durangoko udalak 2000 eta... Barrue, gutzitu barrue. Noz gutxi gora bera? Ze urtetan gutxi gora bera? Lehenengo ekitaldeze, pentsa dela 2000 eta bostien. Uplak ipini eta Durangoko udalak horretzen azizan eken orkoiko kapila inguruko montajie. 2000 eta bostien ingurun izango zen. Enzanen hori orma, izenez betetako orma handi hori inguru izango zen. Egin zen, kapilako bidrira kendu, ze karlista da dibujo batzuk eta karlista simbologiako dibujo batzuk eta okiba zen, barroko bidrira kendu, nitxo bezala zegoen altare hori kendu, eta gaur egundan kapila hori prestatu. Danan izinarekin, eta Santo Cristo lehendik egon Santo Cristo hori alde baten ipini, errezen ipini barik, eta gaur eguneko itxura. Argi eta garbi, edozen persona betzen duzun kapila hori, argi eta garbi ikusten da, eren arkitektura fascista bat dela, eta den nazional katolizismoko elemento bat dela.